Oinarrizko galdera, Jangoikoa 1-3. Elizara noa, otoitz egitera. Ez diatzozik emango, gehiagi dute ja. Bildur izan zergatik, zentzurik ez dauka. Existitzen ez den norbaiten aurrean. Jangoiko lu hori, hasido doitzean, ire zazoi honenak zude bukatzean. Diablarekin elkartu beharko duketa, talkarrikin irekin papadonaztia. Bildur izan zergatik, zentzurik ez dauka. Existitzen den ez den, gauza ziur bakarra. Heriotza ez da, ezer berezia. Biziarekin doa, guztiz bat egin da. Jangoiko lu hori, hasido doitzean, ire zazoi honenak zude bukatzean. Jaunizkin inoiz jangoikoak, gauzko nizkizonak askotan hodea. Soberan benetan, nigan dut bedean, ez irudi bat eta gaukari da munduan, ializak bezain bat, oien beharrik ez dauka, meu naiz nere bizan. Jangoiko lu hori, hasido doitzean, ire zazoi honenak zude bukatzean. Jabrarekin elkartu beharko duketa, talkarrikin ireki bat adonaztian. Gizonik ez izantu, inoiz jangoikoak gizonak askotan horrean. Jabrarekin hasido doitzean, ire zazoi honenak zude bukatzean.